aspalditik Osakidetzaren gainbehera agerikoa da eta Severioko egoera ez da salbuespena. Urtean zehar, bereziki oporraldian eta uda garaian, hainbatetan egoten da ambulategian mediku eta erizen barik. Hau da, guzti zarratuta egon ezarren, ez dira zerbitzuak behar diren moduan eskaintzen. Ez jaki herritarrei kalitatezko osasun arreta bermatzen. Hori dela eta, sarritan, Severioztarok inguruko herrietara mobidu behar izaten gara hartatuak izateko. Horrek bakartzan oztuko eta zaitasunakaz batezbe adinekoen kasua. Ez da erraza, auzo sakabanatuetan edo herrigunetik urrin biziriz direnentzako garraio publiko eskaintza eskasa daukan herrian alboko herrietara desplazatu behar izan. Honen guztiaren isla edo adibide 2023ko datuak dira. Kontsultorioa bi egunez itxita egon zen, baina mediku barik 71 egun eta erizain barik beste 9 egun. 2024ko lehenengo hiruhilabetean beste 13 egun egon gara mediku barik. Eta komunikabideetan argitaratu lanaren arabera, murrizketak gehiago espero dugu, datozen hiletarako. Uda garaian batez ere. Aipatutako guztia onartezina dela deritzu. Aldiro, errepikatuten den kontue baita. Promesak promesa, soluziorik ipini ez jakoz arazoa. Honen atzean, urteetako planifikazio eza, murrizketak eta Osakidetzaren privatizazio prozesu argia dagoela egiten dugu. Horregaitik, osasun sistema publiko duen eta kalitatezkoa exigitzen dugu. Herritar gorori, baita landa erimuetan eta herri txikietan bizi garen hori. Kalitatezko hartatzea bermatuko dozkuna.